benetako protagonistak ikasleak dira. Eta bereiekin batera familia. Baina hemen problematxo badugu. Batzutan oso urduri jartzen gara, baina entzun behar ditugu ikasleak eta entzun behar ditugu baita ere familiak. Eta bilatu behar dugu batzutan, ez dakizu oso ondo nola, oreka bat, bai. Ikasleak dira benetako protagonistak, beren harremanak hor daudelako eta familiak ere bai. Sartu egin behar ditugu ikastetxean. Batzutan atea izten dugu, eta batzutan atearen zirrikutua hain estua den, ez direla sartzen, bai. Baina beldurra ematen digu atea gehiago irekitzea. Baina benetan oso importantea da, beraien iritzia, beraien perspektiba, beraiek nola ikusten duten zer gertatzen ari da eskolan. Beraiek nola ikusten digute, nola ikusten dute gu irakasle bezala. Bai, batzutan erabiltzen dugun hizkuntza ez dute ulertzen. Batzutan guk esaten dugun, ze paperak bidaltzen ditugun, ni gogoratzen dut ireki genuenean mate hori, bai? Bagenitun baita ere, duela urte batzuk, baina etorkinak bagenitun. Eta momentu jakin batean hitz egin nuen ama batzukin eta ama horiek nituen, nire despatxuan praktikamente egunero ez zutelako ulertzen bidaltzen genitun paperak. Eta hori gertatzen da. Hori gertatzen da. Nez eta esfortzu handia egin paper horiek modu simple batean formulatu, bai. Orduan harremanetan esfortzu handia egin behar dugu familiekin eta ikasleekin. Ikasleekin, por supuesto, baina familiekin baita ere.